Eguerdion, ongi etorri Berria Telebistaren mainguru hontara. Bueno, gaur dakaun gaia biharkoa guretzako da egun oso seinalatua, etxontako kide guztiontzako, egunkariaren, Euskaldunon egunkariaren itxeraren 10. urteurrena beteko delako. Eta, bueno, gaiari heltzeko, maiaren bueltan ditugu, garai hartako protagonistetako batzuk, ezta? Nere eskubitik hasita Martxelo Otamendi, egunkariaren zuzendari hoia, eta Berriako zuzendaria, Iñaki Uria, egunkariaren kontseilari ordezkari hoia, eta Lore Agirre egunkariako langilea, ezta? Bueno, pixkat gaiarekin hasteko erronda bat, ez? Eta erronda denentzako galdera berdinarekin, ez? Nola hasi zen dena, nola hasi zen tamalezko egunura, ez? Gau ez hasi zen, tamalezko gaura, ez? Nire kasomitza gaueko ordu batian etxeko atia jotzen eta etxe barruan sartu zirenean guardia zibilak hasi zen, ez? Danak armaduta, martzianoa bezala infrarrojoekin eta plan horretan, ez? Eta orduan hasi ziren, etxeko miaketak, gero egunkarira ekarri ninuten ona, eta hemengo miaketak eta gurututa gero, Madrilen 5 eguneko eta 5 gauko interrogatorio eta torturak, eta ondoren kartzela. Hori horrela hasi zen. Horrela hasi zen. Nire kasuan, besta buena baina oletxe xegoz, nik etzaldi eta barren azpetian, eta etzaldi bukatuta berala abisatu ziaten etzaldi pantolatzaileak Basauden Herriko plazan 2 izpailu laun zezaguna zirenak herrian, eta ala zen Basauden izpailu leko antzata, eta gorra batekin, eta zurezkin izango nintzen ningol bakarra nabarmen ikusizuna Basauzka batzetik ez. Gaina kotxe hartu, eta gero azpeitia Tolosarrako bide hortan jarri egin zidaten auto-sandwich bat, aurretik auto bat hartzetu ez da tosa hortu bila, aurreko autoak eraman induen nire txeko aparkalekuraino, eta gero bainetik izan du beste nori horik enduta kartzalerena, nio nintzen bakarrik kartzala lau 5 ordu nire familiak berme arroen du bitarten, baina bestea, ez dut, ni pasan dituen torturak 3 egunetan, aurreko 3 egunetan, aurreko bitanez, baina nekik izan duen bizkaten nori hautan. Bueno, gurea, egunkariko langile hona, karo, Martxelo eta Iñakiren aldean diferentea eta erosogoa ere bai, ez da? Bueno, hau hasi izan, Nikola gogoan dudala, ez da goizeko 6-ako, 6:30ako ze ordu izango zen, telefono dei batekin, Guardia Zibila egunkarian dago, akordatzen naiz lehenengo gauza Euskadi Irratia piztu, jakiteko abergu baino gehiago bakiten, jakina etzekiten, ez da, beste gabe, baina ja orduako aizian esaten, Guardia Zibila egunkarian egoitzan sartu da, eta guzti hori. Eta, ordutik aurrea, nik akordatzen naiz bi sensazio, ez, bat, halako inozentzia galera bat, edo esatea, ostra, hau zer da, hau nundik, noa, eta pentsa, egin itxi zutela, egin irratiare bai, beste aldizkari batzuk bai, etzan gauza hola berri bat, baina alare gure kasuan pentsatzea egunkariari, hau, guri, hain txikiak, hain gauza, esan oso hain euskararen eremukoa, guri hau, bat hori, inozentzia galera holako golpe bat, eta beste bat, hola, nire akordatzea oso evidente esatea, goizeko 6:30, oian esaitea eta esatea, eta guain beste bat inberda. Hori gogoratzen naiz, eta guain beste bat inberda. Hori, usteet, langile guzti sentitu denula, sekula elkarrekin hitzein gabe, edo sekula egora hortan jarri gabe, edo ez da ere telefonoz hitzein da, ez denok ja bagenekigun, eta gaur beste bat ingo dugu. Zai, nola, ez da noiz, eta ni akordatzen esan nola, gaur gozaldu ondo, gaur gozaldu fuerte eta ondo, ze hau, ez da kigunez bukatukoan. Beste atipartan horretan, guk ez gero kanpen planik. Guk ez gero sekulan ezken egunkaria ez txiko zenete, eta ez zeupen planik. Ez balin badute, hau eta interrogatorietan, 5. egun horretan, barien aurreko galdeketan, atali galdetu zidan, gaztelera, zer da egunero? Eta nire idozentzia guzerkin, esan nire, egunero da egunkari bat, Tolosara gitertzen dena, 8 arrealde egunkarikoa, oso informazio gainera, modu hola esan ez, ni egunkari nazional bateko naiz, nahi ze galdetzen diazu hori, eta guk hor daukagun 30ko parte hartzea, baina nik ez duen sekulan pentsatu, gure jende honek, ez dagoen apreziorik, ze zukurtuko zitzaienik gu atxilotuta genera batzen bitarten,
bidera batzen bitarten, Tolosako egunera joango zirenik eta egunkari bat sortuko zutenik, nazional bat, ez? Egunkari lokal batetik, baliatuko zuten, baina nik epaileak batzekian noski ordurako egunero ari zela arbitaratzen, baina guk ez genekin, ni neolako inkomunikatuta. Eta nik eman esplikazio tekniko bat, da, 8 horraldeko egunkari bat, Tolosaldean arbitaratzen dena, Tolosaldeko informazioarekin bakarrik, guk eguneko 30 hartzen dugun parte, baina ia falta zitzaidan bakarrik galdetzea, bueno, eta nauzu atxilotu galdetzeko egunero zer den, egunero merkatuan dago zara, beha izen galdetzen bera, zer zen egunero hauek, ondo saldutak gero, sortu zuten egunero. Egunkaria itxi zutela ere, zuekin komunikatuta egonda, pentsatzen dut jakin ere etzen dutela jakingo, gehienez igual susmatu edo iradok izan ezaketen, Lorea berriz bai, lehenengo momentutik ja esan du, baina horren arrastoan zela, baina jakin giltzarrapoa jarri zigutenean jakintzen unez. Hasieran ni badakiten ekila itxiote zuten, galderak asko zian, igual sartu dian oren bila, egunkariaren kontrako operazioa da, edo da egunkarian behar bada lan egiten duen jende bat, eta zegit beste akusazio batenpean, edo atxilotze dutena, edo itxiote dute, hori ere galdera hori ere bat zeon. Igual ireki hori da. Ez da zein ginen barruan. Osea, kanpuan zertzabilen jakita, imaginatu, ez? Osea, zein ginen barruan ez genekin. Baina... Agian baten bat zenban, eta orduan, kanpuan zer egon ziteken, ez da ideik ere. Susmatu eretzen duten egin egunkaria itxezutela? Kalabozotatik? Egunkari itxita zola, bai. Zuk ikusi zenun presintatzen edo, ez? Hori ba. Ez baina hori bakarrik, nire etxea sartu zirenean, sartu ziren den segurtasuna bermatzea. Galdetu zaten, inor bandaratxean, ez, sartu ziren, indarrez, egatu zuten, inor ez dago, eta orduan ikusitakon etxola arriskurik epaituko, auzeteko idazkari ere dituzuten. Idazkaria igo zen, eta horrek nahi irakurtzean. Atxilotuta zaude, baliaren aginduz, inkomunikatuta, hau laboratzen zaizu, eta kokide izatea, eta egunkari itxita dago, momentu hortan zatziaten. Baina gero zeintzuk geunden atxilotuta, ez, gero intzuten hemen operatibo polizia, Iñakik izan du, hemen nintzen, nire bai hemen nintzen, baina ez genuen elkarrekusi, nire kasuan hau behiratu zuten, eta nire kasuan, eta ez dakit gainera inoiz elkarrekin, nire hemen 5 ordu pasan ditu, ordu nengo ginen kantarte bat. Guk ez genoko izi dituen. Denboraz ez, denboraz bai. Baina zuek hemen, eta ni... Hori da. Osea, gure bulo. Baina nik jakin nuen internatorioetan, Juan Mari Torraldai atxilotuta zela, niri galdetu zidatenean nork izendatu zaitu eta zen biratan, orduan nik gauzat esan nun, eta ez Juan Mari Torraldai beste gauzat esan da nahi da. Nik orduan jakin nuen, Juan Mari Torraldai atxilotuta, baina nik beste inoren berrik nik somatu nezaken orduan, ez zaude orduan asko pensatzeko, ez dapazu pensatzeko, neko lan bakazu denbora aldiketa azkarra. Baina entzute dituzu buleak, negarrak, gauzak, ez, horrelako gauza, ima zanaren buleak eta negarrak entzun nitun, baina nik ez nagin zeintzan emakume hura. Osea, ez, edo pelioren buleak entzun nitun, baina ez nekin pelio zanik. Barrukoa beste pelikula bada, ez igual gero sartuko gara, hori aztertzea, baina zuk aipatu ezulen Lorea, langile hoien lehenengo pentsamendua izan zala, itxieraren aurrean beste bat, ez? Eta hor sortu zen egunero, Martxelok ere aipatu duna, bere anekdota hori edo egunero zertzan eta barruti, baina hori ezinbestekoa zen langile honik ikuspegitik, lokarri bat, ez? Utsunerik ez gelditzea, ez? Hori izan zen lehenengo... Bai, lehenengo idea zen, ez da egongo egun bat euskarazko egunkari bat, egunkaria, prentsa ez. Eguneroko prentsari gabe, hori oso garbi geneukan. Eta esaten dut, jakin gabe egunkaria itxiko ote zuten, ez? Gu bagenekiun Iñaki atxilotua zegoela, Iñaki leku honak ikusi zuelako, goizeko 5 edo 5:30 ez da izerrutan honea inguratu zanean, eta gero, Martxelo Barruntzala eta etzala, eta irtetzen ikusi genuen, zezuek ja eguardi parte ingurura izango zen. Ordu bat ingurutan atan induten nimendik. Osea, Iñaki bagenekion barruan zegoela, atxilotua, Martxelo ez, de hecho Martxelo hori telefono deiak egontzian gau hartan, jakiteko ze pasatzen artezan, jakin gabe atxilotua zegoela, baino konbentzimentu ere ez genekigun, hori ordu batak arte ikusi arte presentatzen zutela, zea jartzen zutela, gero ni bakit, iruin eta abokatuak hemen da oso garbi ez zegoen itxiko ote zuten edo ez, ikusin behar da, igual bakarri da atxiloketa bat, baina gero sartu gaitezke lanera, baina ez da gizergatik buruan genuen, eta hori gertatu aurretik ja antolatua zeon, esatea, nun ingo deu, nundaka berredazio bat, zerbait egiteko, ordenagailuak eta gauzak, notiziak
teorian inoiz baino erresagoa zen, esan nahi detan etzeon zalantza hondik zeintzan notizia, zeintzan titularra, zeintzan ez dakiz zer, da gehiago azpiegiturak nuningo deu, hori, igual goizeko 11etan, olenago igual ja erabakita zegoen, ez da? Eta AEK-ko lokalean, handuainen, juntatu ginen, jende mordoska bat, eta hor ikusi zian lan diferenteak zeudela, bat zan edabideak atenditzea, hor talde bat jarri zan, beste bat jarri zan pixka bat eragilekin, harremanak eta beste, eta hau nolabait sozializatu, zabaldu hitzegin honekin bestekin, eta bestea egunero egitea, ez da. Eta, bueno, intzan aukera izan zen, segurazki logikona, eta evidenten anun dago hemen gertu, eta gu nolabait parte ere bagaran proiektu bat nun eguneroko bat dana, ez? Hor zolantzak ontzian, baina orun egunero kendu iten dugu, eta Tolosaldeak gehatzen da zea gabe, eta, holako momentuko zea horiek, eta ez dakizer, da, hor gero gauzak etzien hain simpleak, ez da bakarrik erreakzio batea jun eta periodikoa egin, hori segurazki errexena zen, gogorrena emozionalki izan da ere, errexena hori zen, baina gero, egunero hori noren izenean dago, zenek sinatzen du periodiko hori, nor egiten da horren ardura legala nork hartzen du, imprimatu inberda, imprimatzeko badakite gutxinez ABC planak bat zeudela, imprimatuko da betiko ohiko tokira jongo gehaz esango digute, hori izpadau bestea, hori bat, bestea, gure CD hori periodikoarena imprimategira hortatibara lotuta iritsiko zala alakotara, ez genekigun Guardia Zibila geldituko tegintun bidean eta kendu, rekisatu edo rotatibara jun eta de hecho rotatiban egon zian, botatzen nahi zianean, da bertako ardura nahi sinatu arazi zioten, ez da, usted, no azan españolez, usted afirma y firma en este documento que no está imprimiendo ningún producto que tenga relación con egunkaria, eta hango arduradunak esan zuen, bai, sinatuko eta gero atxilotuko nazu. Esan ez, bai, hori ez da egunkariak inzer ikusi du nezerrez goaz botatze, baina gero atxilotu nazazu. Hori dana ez genekiun urrengo honen kioskoan egongo zen, edotzen egongo ez. Itxia baino ez isildua izan zen urrengo eguneko, ja imprimatutako egunkariaren titularra izenburu nagusia. Langileen erantzuna, inkognitaz betetako egun hortan hori izan zen, baina gizartaren erantzunare bapatekoa eta erabatekoa izan zen, ez? Hor izan zen, Donostiko manifaren irudia, ikaragarria. Eta, esan liteke nolabait langileoi olatu erraldoi hartan, surfean aritzea errez egin zitzaigula. Esan nahi, hor egontzan konbulsio handi hortan eta mugimendu hortan ondo moldatu ginala edo nola zesango zen duzu? Bai, nik uste elkartasunarena lehenengo egunetik, Martxelo eta Iñaki ere bai uste dut, barruan zeudela oraindik, eta Guardia Zibila hemen zegoela oraindik, ja somatu genuen jende mordo bat, ez bakarrik sindikatu, alderdi politiko, bestea jende ezaguna, kulturgintzako jende, euskalgintzakoa, jende anonimoa, jende herritarrak, nik ordenagailoa dazkat, nik lokal badakat, Goierrin nahi bat utziko izuegu, dirua behar dezue, tabernan, etorri mango dizuegu azkaltzen doain, ez da gizer, esan etorrelako zea guzti hori, somatzen dezu, zea jartze zaite, pentsatuz bakarrik. Hoi gutzako hori ere sorpresa bat izan zen, jendeak nola sentitu zuen. Horietako asko gure irakurleak, horietako asko gehienak ez, zifrak ez dia lotzen. Manifan zema jende gontzan, da guk ze irakurleko puru genuen ez da. Baina, demostratu zuen egunkaria bazala proiektu bat, jakina, herri proiektu bazala, eta ala sortu zen, eta ala izan zen, eta gure kontzientzian beti eukidu laburuan egunkaria herri proiektu bazala, eta hor ikusi zen erantzun hori. Eta gero, bere txikian edo bere zean, jendeak estimatzen zula eta jendeak pentsatzen zula, egunkariak egon behar du. Naiz eta nik ez irakurri, baina egunkariak egon behar du ez. Eta hau injustizia handi bat izan da, ez da. Eta manifestazioan nik uste, izan zala,
Beti, orduan ala esan genuen da, segurazki horrela da, Naiz eta, numeroak manifetan beti izaten dien gora eta bera, baina Donostian egintzen handienetako bat, zabalenetako bat eta pluralenetako bat seguru izan zela. Eta oso manifestazio sentitua, oso manifestazio isila, oso manifestazio, malko asko ikustezan, azkenen zan hileta ekintza batean geunden, ezta? Hora zan, entierro bat. Baina, bai, izan zen alde horretatik sostengo ikaragarria, gutzako asko zerrexego. Lehenengo aste horietan, gero egia da debate handi bat sortu zala, o debate handi bat edo sortu nahi izan zala produktuaren inguruan, eta horre egontzian, dena esateko egontzian labankadak, eta horrelako kontuak ja beste maila politiko eragilenak, eta hori ere ustete gogoratu inberdala. Martxelo, Iñaki, zuek eguneroren lehenengo aleura noiz jaso zenuten? Martxelo pentsatzen den lehenengo egunean bertan, kaleratu zuten lehenengo egunean bertan, Iñaki ja segurazki espetxean. Paketian, eta ze sentitu zenuten? Sentitu zenuten zerbait berezia ale hori eskuetan hartuta? Pues nik uste arrotasuna, ikustia egindako lanak, batetik loreak esatezun tankeran, erreakzioa, bai jendearena, bai manifarako, eta bestalde, lan taldeak gaitasuna izan zula horrelako erreakzioa izateko, ez? Eta nik uste klabea maila horretan, lan egin izana ekipo batekin, gero horrelako kolpe baten ondoren gaidana, erreakzionatzeko eta berriz ateratzeko, nik uste hori ikusi gaina eguneroren lehenbiziko ale haietan itxia eta ez isildua, manifaren gora berak, niretzat hori edanak batera etorri zian lehenbiziko paketian, kanpotik sartu zituztenian kartzelara. Orduan, nik uste horrelako sentimentu bat, ez den bueno, aurretik egindako lan guztik ez dialperrek izan, merezi izan du, aurrera egintza jo egoerari, eta, konfiantza osoa aurrera egingo zula horrek. Nik uste hori izan zala nire sensazioa, ez? Nik jaso nuen, nio nintzen, epaileak erakizun kaleratzea berme batekin, 30.000 euroko berme batekin. Diru hori bildu bitartean, epaileak erakitazokan nik kaleratzea, eta zurazki epaileak ebitatu nahizun kalerateratzea Auzitegi Nazionalen bertatik, zergan ni berari torturak aipatu nizkion. Beraz, eurazki behar kalkulatuko zuen. Nik hau kalean uzten badet Madriden bertan, Auzitegi Nazionalen, Genova kalean, 30 izango ditu, 30 komunikatu izango ditu, eta berriro torturak aipatuko ditu. Aipatu bali manizkion berari bere bulegoan. Orduan esan zuen. Bermearen aitzakiarekin Sotol Realera. Eta Sotol Realetik atan nintzen, hauek barruan utzita, eta ginen batzuk, 9 eta 4 ordenak inguru hortu. Eta atera eta berala erakutsi zian koatzen ez, Imanol Muguruak erakutsi ziela egunero hori manifestazioaren ez isila baizik eta ez aurrekoa baizik eta 23koa manifestaziokoa. Eta esan ziaten, sekulakoa izan da, sekulako berotasuna dago, sekulako jende pila biltzen ari da, eskandalo handi badago Euskal Herrin, eta gero Iñakik esan duena ez, ikustea gure jendearen pastaren kalitatea. Daukagu, geneukan eta daukagu jende bat, gurekin lanen ari dena, sekulako pasta daukana gauza biek egiteko. Jendeak biak berazeukan etxera joan negarreitea, eta zure zaurien gainean ez gaitea, edo ez dela aurreitea. Eta jendeak aurreintzion, lehen loreak aipatu duen, 4 edo 5 lerro nauzio hilanduta, elkartasuna, agitazio eta propaganda baita ere jendeari jakinarazteko, munduari jakinarazteko zertatu zen, eta gero bermatzea, Auzitegi Nazionala etzela inorre erakitzeko guk izango ditugun edo euskarazko. Eta seguramente lotzen dek egunkariaren sorrerarekin, egunkariaren sorrera da pasatzea negarretik eta protestatik eta errebindikaziotik egitera, ez? Eta orduan egunkari itxi zutenean ere bi gauzak eman zian, egontzan negarra eta egontzan protesta, baina egontzan gaitasuna berriz ere martxan jartzeko. Nik uste partik importantena hori izan zela, ez? Seguramente hasieratikan egindakoaren arrastoa, ez? Gero egia da aurretik egineko ere gertatu zala, ez? Eta orduan ere ikusi zala, haren reakzioaz baita ere izan zala, ez? Orduan Euskadi Informazioan izan zana, orengo egunero horren pareko, ez? Hori ere aurretik ikasgai bat ikasita zehola, ez? Baina nik uste jendearen reakzioak asko balio dula, kasu hortan.
Lorea beste, bueno, pelikularen nolabait, beltza edo drama, poliziaren kalabozotan gertatzen aritzen, gu artean ez genekin, Martxelo izan zen pixka bat, gure beldur guztien nolabait konfirmazioa baieztapena, hori izan zen baita ere itxierarekin batera, bigarren kolpe gogorra, gogorretan gogorrenetakoa, Bai, itxira izan bazan inozentziaren galera, bauia zen, oraindik inozentea ginen, eta orduan izan zen bigarren kolpea, Nik uste guk ez genula horrelagorik espero, eta beti aipatzen dugu ezta, egin itxi zuten eta guzti hori, eta handik enoski gehatzen zaizu lezio bat, edo zer gertatu zen irakurketa bat, eta orduko errealidadea zen, atxilotutako egunkariko arduradunak, eta guztiak zituztela ikutxu ere egin, kalabozoetan, orduan, esaten zu, Iñaki Uria, Martxelo, Otamendi, Turrealdai, Txema Gozumendi, Luis Goya, Ima, Peio, etzan sartzen buruan, bost egun oso gogor, ala beharrez, besterik gabe segurazki tortura ere badianak, baina ez tratu txarraren, edo zea guzti hori, eta hori, hortan izan zen, eguneroko erredazioan ginela, akordatzen naiz, Martxelok ETV biko informatiboan, Julio Ibarrarekin zuzenean sartu zenean, eta hori deklarazio haiek, zakurrak baino okerrago tratatu gaituzte edo holako zerbait esaten, eta Martxelo ezagutzen dugunok, bakigu Martxelo zer da, esan etordun Martxelo horrela ikustea pantailan izan zen, txikitu indituzte. Goratzen naiz zura, momentura oso ondo akordatzen naiz. Eta gero, izan zen pixka bat atxiloketaren zehaura, nortzuk atxulatu dituzte, nun daude, lehenengoa hainbat ordu biegun, gero 3, gero 5 eguneko inkomunikazio osoa, gero Peioren agertatu zen, zan pixka bat, gauza bat, hau ja, hemen oso gauza larri gertatzen nahi dira, normaletik kanpo dijon kontu bada, baita Euskal Herrian, ondian, eta atxiloketa, tortura kasu eta guztiekin, hau jai da, beste marka bat jartzen nahi da, ezta? Jakin Peio ingresatu indutela, bere buruaz, beste egiten saiatu otedan, zandana desproposito ikaragarrizko bat, ez? Kanpotik guk hori bizi genuen oso latza, oso gogorra eta oso hori gu kanpotik, ez da, beraiena beste zea bada, ez da, baina da pixka bat taldean sentitzen dezun zerbait, ez, norbearen ere bai, baina da taldean sentitzen dezun zerbait, ez da honi eta ari egin diote hau eta hura dielako, baizik guri aidia, denoi aidia egiten, ez? Da pixka sensazio bat, gure kontra edo gu, ez? Hori izan pixka. Horre, inozentzia galdu genuen esan dezu leno, eta gauzak ez dira kasualidadez izaten, eta hori gertatu baldin bazan, olako dimensio gogor eta tragiko batekin, segurazki estatuak aginduzun operazio ua, eta estatuak erabakiko zuen ere, atxilo aldia ere hola gertatzea. Zergatik uste duzue erabaki politiko hori gertatu zala edo izan zela operazio hori eratorri izan egituretan. Hor gauza diferente asko daude, ez? Gauza bada istea, ez? Eta istea kontestu politiko horretan, Aznarren bigarren agintaldian, Ibarretxe plana, ez? Horre estatutuaren eta autonomiaren suspensioa, aipatzen ziena gauza da, testuinguru politiko horretan eman zen, eta hor, egunkaria behin baino beto zegoen eta ia indartuta eta saltoak emateko puntuan, bai euskalgintzan eta bai euskal munduan aurrera iteko garaian, ez? Nik uste horrekin etete zutela. Horre gero sumarion letu ditugu, informe poliziale ikaragarriak euskalgintzaren inguruan da euskalgintzari buruz, ez? Nolakoa dena etarekin lotuaz, etc. ez? Eta orduan,
alde batetik funtzio hori bazun, bestetik politikoa, ez nola baiti barretxeri eta autonomian eta ari zian nahi izaten kontu zibili zer joguaz, eta hemen honekin enbostia daukagu. Eta gero beste hirugarren bat moduetan ze istea zegoen, eta beste tratamentu bat eman, han atxilotuak eta izan ginen nahi, eginekoak izan zuten estilokoa edo normalagoa, Hor besteaia nik uste sartzezala kontuz, beldurraren zera badago, komponentea badago, zabaldu nahi izan duzutela gizartean oso garbi, Eta neurri handi batean lortu zutela gainera. Nik uste garai hortan, bai egunkarien lehenbiziko operazioakin da bai bigarrenarekin jende asko izutu zala. Inozentzia galdu ere bai, eta ez dakite batzuk iguala seriago bihurtuko zian, baina jende asko beldurtu zuten, eta jendea beldurtzea eta kontxo, etzaite horrelako gozetan sartu, etzaite sartu egunkarian edo euskalgintzan lan egiten, porque bestela bakizu zardakazun edo zerruki dezakezun, Nik uste komponente hori ere hor dagoela. Ni lehen aipatu zuekinen kasuan, 1998ko uztailean amosteko jakinda gainera operazioa Garzonaena zen Polizia Nazionalarekin, da gure izan zen, Guardiarekin. Ni konbentzituanean gu ez gintuzela torturatuko, ni egin dutela torturatuko, ez dakit gu hori zamat ginen, ez dakilako orduan, baina ni konbentzituanean ukitu ere ez gintuzela egingo. Bueno, ja larria zen egunkaria iztea, zein zezaketen guatxetu itxigale. Eta nik ere horrela jokatzen nian, barrune ginela, ez da, gurekin ez du. Baina iritsi eta bera esate zute, hau guarzila da. Aderazi, hemen dago kode propio bat. Iritsi eta aurra gauza esan zietan, guarzila da. 500 ibilbide bat hasiko da, aurrena gorra da, bigarra gorragoa, holako sekuentzi bat. Eta bera hasi ziren ja, kendu arropa, gimnasia egiten. Beraz, aurreko momentutik ezakozu egokitzeko aukerarik, bihurtzen zaren arte trapu zar bat haien eskutan eta haien nahietara muitzen den trapu zar batez. Eta nik uste dut badala komponente hori. Ez ezaunaztu gainera gure izan zela usteguna hogei, larun bat 22, 24 astelenean zehola operatibo bat, martxan jarrita Madridetik arantzazuko aizteko, eta gero aranda dedurok hortan, nunbaite gestio batzuk egin da gero, gelditu zanua eten zutena, Beraz, erasoa zen, hori dakigu bigarren urratsa zen, bigarren urratsa arantzazu lehenezi Euskaldun egunkaria, Euskaldun egunkari bakarra. Baina herri ekibenetik sortu. Gero bigarrena arantzazu. Beste simbolo. Eta gero, hirugarrena zen izango zen ez genekin, gu dakigun gauza bakarra bigarrena zela, eta horrendik inor geziu kontatu baute zion hirugarren bat. Imaginatu sekuentzia hartan dakezula Euskaldun egunkaria arantzazu, inak izan du bezala simbolo bat ikuspegi. Beste garnika bat. Euskal kulturaren barruan dagoen oteiza, arantzazu, euskara batua, dena biltzen da, zati handi bat biltzen da hor. Eta gero da hona abiso bat nire ustez nabegantei estatuaren partetik esaten inaki ipatuen kontesto horretan, Ibarretxe plana eta Euskal Herriko politikaren iztegi politikoan ja autodeterminazioa erakitzeko eskubidea eta heldutasuna eta konzeptu horiek oso sartuta zeuden, asko erabiltzen aizien, eragile politiko abertzaleak, eta uste badola susto handi bat esateko kontuz, zer zabiltzaten, eta gu edo zer gauza egiteko presto gaude. Eta nola ez duzuen sinisten, edo zer gauza egiteko presto gaudela, ingo dugu azat inork esperezuna, ez da ere direktibok. Beira ze inozentzian erea, jarri ziatela auto sandwich bat azpeitiatik Tolosara, orduan bat zuden mugikorrak, eta nik ez duela deitu erein mugikorrez, ez beldurrangatik, ez nahi sekulan izan oso ausartan, baina ez beldurrangatik, baizik eta anekdota bat. Hor da biltza, ez? Bueno, modu nabarmen batez ari zaizkit esaten, vigilatuta zaude, inoiz baino nabarmenago, nik ez duen ez telefonoa erabili, ez da jakiteko ere sarea mozutauten dukan edo ez. Etxe iritsi nintzenean, etxean neon nintzen, etxe iritsi gabeko martarditan, ameketan, eta atxilotu bitarten, ordu bat erdia bitarten, neon nintzen etxean bi ordu, ni lo harrapatu ninduten. Ni lo neola jozuten kolpe bat etxean, beraz, etxeko telefono mugikorretik, etxeko telefono fijotik ere, finkotik ere ez duen deitu. Ez da probatzeko ere, deia, nintzen urrengoan etorreko nez lanera, itzengo etinakirekin, bera... Eta komentatuko diat, Eta komentatuko dugu bazkarian, lankiden artean, ze ibili aldira zuekin edo baldabiltza zuen atzetiko. Nein inozentzia zen neurri gabekoa, esan inozentzia galera hori izaten, nola tortura, nola itxikote egunkaria. Ikusita neuskala ja zaintzen aurretit atzetik, azkeneko apesatu zunan, atxilotu, egunkaria itxi, inkomunikatu, akusazio horiek egin, torturatu, eta horretzen abiso handi bat, neustez, ez dagoaren partetik,
Guardatzilak eraginda, baina PP-ren okei politikoarekin. 30 hauetan, segurazki euskarazko produzioan, ETB-ren eta Euskal Irratiaren sorrerarekin batera. Bai, azken herri proiektu, nola potentea gainera. Era berean gero, ia da jendea beldurtu zela, baina jendeak erantzun zuen, ez? Eta Donostiako manifestazioa handia hori ezin da ulertu, bakarrik egunkarien alde komunizazioa. Uste jende asko ari zen manifestazio hortan baita ere esaten, gelditu ezagun olatu hau, ze gero gehiago etorri litezke. Bueno, izuzen ere, eta hori lortu zen. Egun beranduago Arantzazu zetorren, eta gero ez dakigu zer zetorren. Baina Donostiara joantako manifestazioaren, jendearen jarreran ustez jarrera bikoitza zen, bat, elkartasun egunkariarekin, baina ez balin badugu gelditzen arazo fase honetan, beste atzuk etorriko dira. Eta beste atzuk dira, hezkuntza sistema bat, berezia daukagunak hemen, enpresa eredu batzuk hemen berezia dauzkaguna herri honetan, entitate finantzio batzuk berezi xamarrezkoan herri honetan, ez dut izenek izango ideak ez emateko, baina deno buruan daukagun, ze hezkuntza sistemaren kontra ari ziren nagutik ere gurra maten, ze finantza erakunden kontra ari ziren gurra maten, ze enpresa eredu, ze ekonomia eredu kontra ari ziren gurra maten, eta uste jende askok esan zula, ez badugu gelditzen, eraso hau egunkariaren aurreko olatu honetan, gehiago torreko dira. Eta naiz kritikatzen ari jendearen jarrera manifestazioan, jendea zegoan, egunkariari babestea. Baina bide batez, ea babesten dudan nire eskola, ea babesten dudan nire entitate finanziera, ea babesten dudan nire enpresa eredua. Eta uste hori lortu zela, gelditzea hori. Baina hola ere, manifestazio handi horren ondoren, astelenean beste operatibo bat, esaten dute 200 guardia zibil, Madridetik atera eta Arantzazu istea, eta hori frogatuta da, eta Arantzazuko jendeak esaten du, eta gestio horietan dabilen jendeak esaten du. Eta horre olatu handiaren aparrak asko izan ziren, gelditu zen pixka bat lehen aipatu dugun prozesu hori, espetxetan batzuk, beste batzuk kalean izugarrizko jipoiakin, eta beste batzuk ja eraikitze dinamika hortan langileak oso ikututare bai, baina eraikitze dinamikan, hor garbi zehona zen egunero transiziozkoa zela, eta berriz ere egunkari nazional potente bat jarri behartzala martxan, Eta hor, prozesu luze bat etorri zen, eta berriro ere, urna hasietan arrantzan egin nahi duten arrantzaleak lehen aipatzen zituen loreak eta nola bizitu zenuten prozesu hori dena, gaina langileok hartu genitun hor erabaki batzuk eta nolabait guk aldarrikatu genuen jarraipena, eta jarraikortasuna nahi genula aurreko proiektuarekiko, aurreko jendearekin, eta norabide berean, hor ere erabaki ausar bat, Bai, Garo, horre lehenengo astebetea, lehenengo 10 egunak ez dakat gogoan oso ondo, 15 egun otezian, baina egoera gutxi asko argituta, nola ala, egunero kalean, baina jakinda egunero gauza batera bate, transizizko kontu bazala, 2 hilabete, 3 hilabete, 4 hilabete, lehenbailen proiektu berri bat egin bartzala, egunkaria. Naiz eta itxiera zan aldi badaezpadazkoa, edo berritu behartzana, edo irikizitekena, baina argi dau, egunkari bat izten badezu, eta horrengo egunean ezpadaukalean hildala hori ez da. Bagerdin administraziokoak, berdin banatzaileak, berdin horrelako egutera batek behar duen jende guzti, hori dana bazegoen. Orduan hor, alako batean zalantza bat sortzen da bai, baina proiektu berrian nork egingo du, ez? Eta pixka bat hor nasi batzuk hasten dira sortzen, ez da, batetik, eztabaida interesatu bat sortzen da hor, pixka bat zergatik itxi dute egunkaria, eta beraz hor hasten da entzuten baitzalako zabala, politikoki oso markatua zalako, ez da izer, horrelako zeak, horrelako ideiak hasten dira zabaltzen, eta hortik eratortzen da ideia bat, bermatzeko euskerazko egunkari bakar baten zabaltasuna eta pluraltasuna eta gauza guzti hori nolabait berme administratibo bat izan barko lukela, Jaurlaritzaren babesean edo sortuta, edo horrelako debate interesatu bat sortzen da, ez? Eta nahiko debatea badaude garai hartako aritzi artikulan inguruko eta ikerketa diferenteak, eta horre ontzan tanteo jugada batzuk ontzian oso evidenteak, urru errak, eta nork arrantzatzen duen zer, azken finean karamelo bada, karamelo bat izan ziteken, olako
tradizio batetik, 13 urteko bizitzatik datorren, euskal prentsako produktu bat orain zenek hartzen du. Eta, Jaurlaritzaren ere igualitzan mauka txarra esatea orain guk, zehatuko dugu eta ingo dugu, hasieran ustez izan zuten asmo hura zerbait instituzionala egiteko edo ez. Eta horre nik uste dut langileek oso garbi izan genula eta oso modu bateratuan funtzionatu genula eta guk esan genula eta iritzi artikulu asko egon ziela euskal gintzatik eta iritzi fundamentatu asko esanez, hau langileek egin behar dute. Hau langileen proiektua da. Herri proiektu bada, baina egingo dutenak, gauzatuko dutenak langilea dira, beraz, beraien esku egun behar da, eta beraiek egingo dute. Dakitelako egiten, egin dutenak izan dialako, eta proiektu horrek segi bardulako bere horretan. Egunkaria zabalazalako, egunkariak bere 11 oinarri fundazional guztiaiek betetzen zituelako, eta zabaltasuna ulertzezan euskal gintzara, kultur gintzara begirakoa, alderditatik apartekoa, beste medioekiko independentea, administrazio publikoekiko subentzionatua, baino independentea, burujabea, eta hori xezan. Eta uste du gainaz, egunkariak 13 urtean intzun prozesua produktu bezala, ikaragarrizko jauzi kualitatiboa eman da zegoela, ezala periodiko bat ikaragarri ona, gu bertan ginean, eta ematen do barrutik esaten degula, ez baina, gu periodiko asko irakurtzen ditugu, eta genituen, eta oso produktu ona zan, oso zabala zan, oso profesionala zan, eta uste dute bermea zala, azkenengo egunkariak, hori zan bermea produktu hon batena, eta horrei segida bat eman barzitzaiola, ez? Eta debate horretan, ez da izen bat irauntzun, gehiegi ere ez, nik uste eta hots kritikoak nahiko askarre isildu ziala, ze logikak eta evidentziak esatezun nola izan bartzan hori, langileek egin bertzutela, egitura berri bat, eta lehengo ekipo berdinarekin, goazen berria egitea, oinarri berdinak kontuan izan da, eta hori zala egintzana. Baina, memoriarako geratzen dira artikulu esango dugu interesatu asko eta batzuk eta baita ere, igual 10 urte eta gero haietako batzuk sinatu zituztenak igual lotxatuko dira gaur egun. Pentsatu nahi dut neurri batean baietz. Bai interesatuak eta bai mingarriak baita ere. Nei hauzia bat atatzen denean saiatzen ez isilik joten, zebestela zoologiarekin lotura estu daukaten adjetiboak eta izena datuzkit. Eta ez dut berriro ibili nahi, erat bat iten dut lora izan duenarekin, eta ez dut berriro harrakatzen ibili nahi zoologia iztegietan, baina tortzez zaizten kalifikatiboko dira orduan, bat iten del loreak izan duenarekin eta dirazi duenarekin. Iñakik espetxean eman zuen denbora luze hau, ez? Hor gauza importantea gertatzen nahi zidan, eta espetxean ezin dia bizi lehenengo maila hortatik, ez? Baina ez dakit nola gogoratzen duzu hori dena eta espetxean nola gugituko zinean. Ikusten unian luzerako zijoala espetxearena, ze agindu zenio zure buruari, o nola hartu zen unduka? Gauza diferenteak, ez? Bat, espetxeko kontua luzerako eta gainera irtera datari gabe. Hori izaten da luzena hori da. Ez dakizunean, ez? Irtera data zindan, ez? Bi, debate aipatzen izaten debate horri buruz, nikan jasotzen dituen referentzia beti zian, iritsitako egunkari atzeratuetatik, ez, irakurtzen dituen artikuluak eta tartean edo bisitan batean edo besteren batek zerbait kontatutakoaz, gertatu ziren guztiak etzian gertatu publikatutako zetan, ez? Eontzian bestelako, ez? Orduan, maila horretan jarraitu nun debate hori, eta seguramente ateatzia zeukan toki beretik. Bestalde da, egunkarien sorreran egontzadan debate bera. Egunkariak publiko izan bartzun, edo izan bartzun herrikoia, zerbitzu publikoa bai, baina ez jaurlaritza baten edo ETB baten, orduan garai batean jende batek proposatzezuna Europa osoan etzan ezagutzen egunkari publikorik, hori guretzat zen
kontra esan, handiago. Zauruna, asko zela lasaiago biziko liake hori egiten ibiliko zian danak, soldatu hobeak izango zituzten, eta hobeto egon litzaken maila horretan, baino seguruna irakurlerik etzun izango horrelako batek, ez? Eta gure herria ezagututa, eta euskaldun alfabetatuak eta ze behar eta ze eskaera duten, ze target osatzen duten, seguramente horrek etzun etorkizunik. Eta itxitakoan ere ez? Baino batzuk esan dezuen bezala alegin duzian. Bestalde, hirugarren barrun nola moldatu nintzen da nola sentatu nintzen, pues bueno, gehien bat alde batetik gogua beti kanpoan egiten ari zinaten pausoak segitzeko ezin lagundu ezertan, baina bueno, hori segitzen, eta gero bestetik, altzen moduen eramaten denbora kudeatzen irakurtzeko, prestatzeko, berriz ere ateatzerakoan beste zerbait probetxuzko egiteko eta lasai eramaten. Alda neurrian, ze batzutan ez da errexea barruan egot funtzionarioekin da izaten dian gora bera guzti horiek lasai eramaten, ez. Agintekeria han ikusten da barruan, azkenean gizarte bat bere txikian kartzela daukazu, ez. Jendia nola mantentzen den horrelako agindu, pastilla eta telebista orduekin, ez. Berriro ere gizartari diru askatu, diru asko, dirutza, akzio pilo bat, mobilizazio ikaragarri bat eta berria sortzea, ez? Hori izan zen hiruzpalau hilabetetako lana. Eta bueno, berriz ere, sentimendu pilo bat, ez? Berria eskuetan hartuta, ze sentitu zenuten, ze pentsatu zenuten. Bueno, hor lan handi bat egon zen, lehen aipatu da egunkari zubi bat egon zela egunero ez, egunero egunkari zubia, eta gero berria, lantalde horren barruan, talde bat jarri zen egunkari berria sortzen, egunkari berria sortu barra zuen, berria eta berritua, aukeratu barra zuen gainera, baliatu barra zuen aukera egunkari berritu bat egiteko, ez genekien nolatarako zen diru abiltzoko kanpaina. 5 milioi euroko helbura jarri genion gure burari eta gure herriari, eta kanpaina ondo zijoan, iguatzen naiz orduan kanpaina martxan jarritzenean gure kudeatzaileak ibili zirela kreditu batzuen bila, ez genekilako kanpaina loatako zen, eta kredituak lortzeko zailtasun handiak izan genituen. Beraz, kontrasan hori bat zeuden, segulako jende pila gure alde, baina gero dirua kreditu moduan, ez diru laguntza utxaren truko, ez eta kreditu bat, alegia, kreditu hori ordaintzeko baldintzarekin noski, lortzeko arazoak izan ziren. Bueno, oso ondatea zen diru abiltzeko kanpaina eta berriaren inguruan jendea abiltzeko kanpaina, sortzeko ilusioa, eta, bueno, produktu bat jaio zen denbora errakor baten hiruhileteko epean, ekainaren 19-20 inguru horretan, duela 10 urte, eta uste oso berri pozgarri izan zela. Oso ondo borobildu zela egunkariaren sorrera, egunkariaren itxiera, eta itxieren ondonengo hilabetoetako lana oso ondo mamitu zela, irudikatu zela, egunkari berri batekin, egunkari sendo batekin, salmentako puru handiago batekin, beste egitura, beste itxura batekin, beste osaketa horri alden osaketa batekin, oso lan politia zutela horren ardura hartu zutenak, bai diseinuan, bai edukien diseinuan, ez? Itxura diseinuan da edukien diseinuan, eta gero bultzada ekonomiko finantziero handi batekin, 5 milioi euro, diru asko da, egunkari bat egiteko, jendeak gizartaren giharrak ondo funtzionatu zula eta mekanismo horiek sekulako kanpaina antolatu zen herrietan oso egunkariaren parekoa. Beti ari gara gabe egunkari eratzea jotzen, baina bor bereko beste ezkoa bat. Sorrera errepikatu zen, berriz. Tardoan indarra handiarekin, eta bueno, uste jende askok emozio handia izan zula, gu bai noski, baina baita ere gure kolektibotik kanpoko jende askok hartu zula ilusio handia edo poz handia ikusitakon gertatu, badola trebetasuna, gaitasuna, sendotasuna harri horretan gauza horiek ateratzeko. Bai, bueno, pixka beste gabe esan dezuna egia den baguztin berria eta egunkari hasierara bueltatzen gara, baina, bueno, izan zen, azkenen errepikatzea 13 urte lehenago egin genuen ura, eta horrek batetik emaitza onak ematen ditula, eta hori dela modu koherentea, etikoa eta logikoa herrigintzako
horrelako proiektu bat egitea, izan zen bermatzea, guk egindako guztia, herri honek jarritako dirutzak eta egindako lan guztiak, ez dula akatsik, ez dela delitu bat, ez dela, hor sortu zian, sumarioan inguruan sortu zian akusazio zea guzti horiek, berria sortzea izan zen, seguraski, sumario horren kontrako evidentena. Berriro egin genuen, lehenago egin bezala, eta lehenako oinarriekin. Eta, hori da gure garaipena, ez? Izena bera ere, egunkariaren 11 oinarrietatik azkena berria zen. Horixe zen. Berria eta berritzailea, ez? Baina berria zen izena, eta gero, horren azpian kontzeptu bezala sartzen zen berritzailea, etc. Eta, hori irakasle gehun ematean azertu berko, baina Euskal Prentsak inditun salto egondinak izan dira, batetik hori egunkariaren garaian egin itxi zutenien, bai irakurle eta erosle eta male horretan, da gero seguramente berria sorreran, egunkariaren itxierak ekarri zuen, hori azkundea, berri harako, seguramente atxikimentu horrek, baita ere, soziologikoki, seguramente ordura arte igual 13 urtean ez genuen lortu jende asko jakita ere zegoenik euskarazko egunkari bat, ez ginean iritsi eta gure esfortzu guztik egin arren, gizarte bulloso mediatiko honetan zaila izaten da iristea beste geruza batzutara, oso euskaldun, alfabetatu eta horietatik kanpoa daudenetara, erral munduan bizidenetara, eta seguramente horien lehenbiziko kontaktu izango zen itxiera, eta etorri zian laguntza guzti horietatik eta importantenetako bada gero arpidun eta egin zianena, hor egondian bi salto nagusiak horiek izan diela. Erantzunezkoak dira, bai, azkunde natural. Eukarien itxeren ondoren, bado jendea ordura arte eukaria irakurtzen ez zuna, beste eukaria terderazkoa irakurtzen zuna, eta negoatzen ez jendea urbildu zen esan ez, eraki hau netzako definitu izan da. Eukarekin gertatu dena, eraki hu jamendik aurre euskaraz irakurtzen hasiko dela, nire burua behartu edo hizkuntza batetik bestera pasatzea beti alegin bat eskatzen du horrek. Gure kasuan gainera, bizkuntzak elkarren gandin lingustikoki urruti daudenean, eta badago jendea esaten zuen, hau izan da nire burua, beharrun arrazoi bat nire burua bertzeko eta urratxo hori emateko euskaraz irakurtzeko. Pena da, izatea beti erantzunezko jarrerak, erreakziozkoak izateaz, baina... Auzi nagusia, auziak eraipatu behar ditugulako ondo bukatu zen, absoluzioa egon zen. Ez dakite inozentzia galdu genuen hartan besterik espero zenuten zuek. Beti espero liteke, daukazu oso akusazio gorra, mal urteko kartzela zigorra, eragunde armatu bateko zuzendaritzeko kide izatea, eta denak izaten ziguten... Auzitegi nazionalian edo zer gauza gerta daiteke. Eta zen izango horrek hauzoa, auzipetuak atera auzitegi nazionaletik esan ez, irabazi dugu, eta... Bai, abogatuak hori ez, irabazi dira, ez daukatzen duleko hori. Eta gero kondena atorren ez. Eta ala ere adirazle guzik esaten ziguten, ez buru ezanka, hau tramite bat izango da, eta segura absoluziotarko, esan Euskal Herriko jendeak esaten zuen, ezin da konzebitu, 2003 urtean, 2003 urtean euren zuten, baina 2009 amarrean hori zin da onartu, beste gobernu bago, Espainian, beste talante bat, baina zu daukazu, jasotzen duzun arte, unartan jaso genuen arte mene guardian absoluzio ura ez daukazu, beti daukazu, are gehiago Iñakiren kasuan, urte erdi kartzela honatzen, Iñaki bazekien hori izatea zertzen, ez? Pasatzea zertzen, urte erdi kartzelan, oleaga 8 hilabete kartzelan, gero Torraldai eta Txemauz Mendi hilabete bana, eta nahiz eta munduziak esan, bertako Madrideko prentsak esaten zegoen ez, hauzeten ezeloko kazetari esatzen, eta lasai, hau zuena seguro konbutuko da, gero estamentu judizial batzutatik ebazetorki egun esan ez, ez da posible, honezako ez buru zen, kalenago intzen jurista batzuen jardunaldi bat Donostian, Miramar Jauregian, eta ondorizatu zuten, antikonstituzionala zela itxiera, gero bermatu duten, sententzian gauza berezatu duten, ez dela konstituzionala itxiera, baina atorren arte eraki futbolen bezala, partioa bukatzen den arte ezakizu zertatuko. Eta agian, alde batetik gauza espero ziteken auzitegi nazionalian, eta gero bestetik,
seguruna egontzan sententzia, baita ere, neko kontundentea eta izan zen bezalako izatea ere, seguramente ez genuen espero, horrelako izatea. Gauza da soluzioak edo gertatzea, baina bai mantzion errepasoa epaile instruktoreari, guardia zibilari, torturen aipamenak, etc. Nahiz eta oso ondo josita zegoen sententzia gero reklamazioak eta erreparazioak eta horrelakoak ebitatzeko, estaduak beria ondo gordetzeko. Baina, bate-matei baino hori belarritatik tira zion. Eta hori ere seguramente ez geunden ohituta Auzitegi Nazionalean horrelako sententziak egotea. Guretzat elemento positiboa zen, duda genukan fiskaltzak zen gotezun. Fiskaltzak eskatuzun epaiketa zeitea. Ala ere epaiketa intzen, epailek ala eragitzutelako. Eta hori fiskaltzat zegarra izan zuen. Fiskaltza galdetu zunen, ikusi genuen etzula galdetuko, izan zen guretzat elemento lasegarre bat, ez? Da aurreneko aldia zeurazki entidade hortako auzi baten tartean eta kokide izateko akusazioa daunean fiskaltzak izatzen ez duna. Galdetzen ez duna, guri ziun galdetur egin. Ez alde, ez kontra, ez lehun, ez gogor, eta gainera guarrazilen interrogatoriotan izan dako interbentzio batzutan fiskala nahi kontra. Beraz, bagenuzkan elementok, epaiketa horretik bagenukan alako konfiantza bat. Eta gero epaiketan zer guzi genuen fiskaltzak ez dugu galdetzen. Galdetu dio guarrazile peritoi eta gogor jardundu egin kontrasana bilatu nahi. Orduan, bagenuzkan elementoik. Eta gero inak izan dura importante da, magistratuek, sententzia diktatu zuten magistratuek, einzezaketen absolbitu eta ez liatu gehi Auzitegi Nazionaleko kontuak, baina aprotxatu zuten, segurazki izan da, inoiz, Euskal Auzian, Auzitegi Nazionalean bertan, Auzitegi Nazionalaren jokabidearen kontra, gogorren izan den sententzia. Egin zituen, gu absolbitu, eta Auzitegi Nazionaleko jarrera batzuk kondenatu zituen. Auzi ekonomikoa irekita dago, hendik nola dago auzi ekonomikoa? Pues esan duzun bezala, irekita, eta datari gabe, eta ez dakigu noiz itxi edo noiz bukatuko den, ez?